Lioaren penak. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba omen zan herri batian, gizon apostu zale bat. Baina apostu ite omen zun eozer gauzakin, eta ez omen zan egun ibukatzen, arek apostu bat ingabe. Hain besteñoko apostu egite zituen izan lagunak edo arrotzak, oso ezauna zala inguruan. Eta behin baino gehiotan esan izan omen ziren lagunek. Ai, eunen batian, galtzake galduko juzu! Eta behak erantzun, akaso aberastu ingo naiz? Ala esibiltzen mentzan gizon hau, apostuz apostu. Eta herri hortan, kostaldian zion herri hontan, ba omen zion bidexka bat, aitzulo batea ematezuna. Eta aitzulo hortan bizi omen zan itxaslamia bat. Gerritik bera, arrainan izetxa omen zaukan, eta kopetian begi bat. Itxaslami honen aurretik ezin omen zan pasa gaueko 12 goizaldeko ordubik bitarte hortan. Ze han ausartzezana eta ondoti pasatzezana jatarrapatu eta jan ite omentzun. Eta jate espazun, beretzako hartze omentzun bizitza osorako. Eta itxaslami honek eguna bere urrezko goruan lan eta lan pasatze omentzun. Laminakun izena omentzun. Eta herri hartan, esandako gizon apostulariua bizizan herri hartan, lagunak behin, enbidioa bota ziren. Ara, esan ziren, etzeala ausartzen, laminakun aitzulon aurretik pasatzen, gaueko 12 eta goizaldeko ordu bitartian. Eta gizon apostulariak zan, hoxe ausartzen naizela, jarri, apostua. Txekor jarri berri bat, esan zuen. Ados, prestatu zazue. Eta gau hortan bertan, lagun haiek lagundu omen ziren ila laminakuren aitzulo aurrea. Eta gero korrika bazpare iezin zuen. Gure gizon hau, bazpare bixi pasatzen hasi zan, aitzulo aurretik eta zast! Agertu zan, itxaslamia. Kopetian begi bakarra hundilarekin bidatzen ziola. Eta kolkotik hartu, eta esan zion, zo netzako, earki gozetuta neon da. Eta gizon apostolariak ordun burutapen bat izan zuen. Ara, ni jan aurretik ne alditu zuen zun lioaren penak? Eta laminakok esan zuen, ez togaski. Hemen eun osuan ez daka atzerregin handik eta, konta iazu, historia, gusto entzungo zaio, eta gero, nera falla izango zea. Eta gizon hau, anaz izan. Ara, lehenengo, liua sakonetik atea bihar da, eta lehortu. Gero, putzuan xamortu, eta lehortu. Gero aletu. Gero mailuaz jo. Gero egurrezko matxardaz jo. Gero txikitu berriz. Gero uretan sartu. Gero atera. Gero txarrakatu. Gero ardatzian jarri eta ardaztu. Gero uretan sartu eta bigundu. Gero berriro egosi. Gero matazatu. Gero arilkatu. Gero oiala egin. Gero soinekua josi. Gero ureta sartu. Bueno, zantzun laminakuk. Earki luzatzen nahi da historia hau, nazkatu naiz. Jan egingo zaitut. Hoi esan, eta goizaldeko oilarrak egin zon. Eta laminakuk esan zon.
Martxuan jaiotako oilar gorri ja! Afeitako nakan lehatza! Izkendu diak! Azeri zarrak ezkerreko begila galduko aldu ba! Eta desagertu zan. Gizon apostula ja jata biskor buelta hartuta herri eritxe zan. Eta geroztik apostu gutxi inomen zitun. Eta alabazan, edo espazan, sardadilak alabazan. Eta atera dadila zure herriko plazan.